Oian puntako ertzean, amak itxasora, ditu begiak zorrotz, senarra badoa, altzoan du haurtxo bat, hotzez suminduta. Beste alboan zutik, gonari helduta. Emazte taurra utzi behar, etxetik urrun itxasoan nekedu bainan pozik doa, handi baitakar aurren aztekoa. Aitarantzale zuen, aitona ere bai, lehorretik urruti, ez da bizi lasai, itxasoz dabil beti, arrisku artean. Bainan gogoan undu beren etxean, kezkaz bizi da emaztea, naiz itzulika aixen arma.